taldekideak ere hemen daukagun giro bero honi eutxiko diote seguru. Egan taldearen gautxori kantuarekin datoz. Bueno, neskatiak prest daude guzti guztia emateko eta ez diegu gehiago itxaron araziko. Datozela taula gainera. Txalo bero bat! Apa kuadrilla, lasai! Oso ondo, gure neska kantari! Oso ondo, txalo beroa, bai! Horri hon, aurrera! Ze, zein ikusten duzu hortik? Zein, aurrera begira, bai! Horriko gara, aurrera begira! Ai, lasai! Zein ikusten duzu hortik? Horri ikusi zaituzte eta gurtzen? Aita, ama! Aita, ama! Zein gehiago? Izeko! Eta beste batzuk ikusten dut ere bai, zuen kamiseta berarekin. Zei da, klasekoak edo nongoak? Nire ikastolakoak bintzat, bai? Bai! Oso ondo, bueno, zelan joan da zuen entzaioa? Zuen entzaioak eta hori? Ondo, asko ensaiatu duzue? Bai! Klasean edo non? A ber, kontatu. Musikan. Ah, musikan, bitu. Musikako klasean. Eta patioetan ere bai ensaiatzen zenuten? Batzuetan. Batzuetan bai. Eta beste batzuetan ez? Ez. Jolastu. Bueno, alare oso oso ondo atera da, eh? Asik eskerrik asko neskak eta joan gara urrengo taldera ikustera, bai? Bai, amaia. Bai, oixerik. Txalo bero bat abendako ere. Oso ondo egin dutelako.